Egunon guztioi eta ongi etorri berriro Ibai Adarrera. Guillerrola naiz eta saio honen gidaria izango naiz. Gaur Labs izango dugu gurekin, bere historiari eta bere proiektuari buruz hitz egin nahi digun artista gaztea. Ezagun egin ahal zaizue, orain dela asko kanal honetan agertu zen eta baina gaur bere lehen pausuei, bere musikari eta agian bere datozen proiektuei buruz hitz egitera etorri da. Hau esan da, aurrera. Apa, kaixo. Eskerrik asko gonbidatzea gaitik. Etorri, dal? Oso ondo. Perfecto. Bueno, aurkeztu zure burua, nondik zatozen? Ni hasi aparizu naiz, Santurtzin jaioa, eta, musika daramak egiten 16 urtetik edo ez dakit gutxi gora bera hortik. Ondo, eta, Labs izena hori, labs.izena, interesgarria iruditzen zait, nondik datoz nahi izan baduzu? Labs etortzen da, nire launek pila bat mote jartzen zidaten eta justo Labs gustatu zitzaidan. Apariziotik dator, ezazuen nahi duzuena hortik, baina gustatu zitzaidan. Eta punto hori da pila bat artista ditzen dirako Labs eta orduan erabakiak nuen jartzeko punto bat bereizteko. Bereizgarria izateko, interesgarria. Eta, zure YouTube kanalen, Spotifyen, entzun aldugoen bat estilo desberdinak, pizka estiloak ukitu dituzu, estilo desberdinak, baina nola definituko zenuke zure musika? Ez dakit egia esan da, ni gustatzen zaidako pila bat experimentatzea eta, beti nabil musika entzuten genero berriak eta orduan, gustoko dut experimentatzea, orduan ez daukat genero espezifiko bat, baina jendeak sartzen dit urbano taldean. Zuretzako garrantzitsua da genero batean kolokatuta egotea, estilo bat izatea? Ez dakit, eske nik ere gustoko dut rhythm and blues egitea, R&B, eta, gustatzen zait, urbanoan sartzea ez dut gustoko, baina ez dago txartu ere ez. Ez da ingarrantzitsua ez, estilo bat edo genero batean egotea. Bai, hori da. Perfecto. Daukazu, nola esan, sentimenduren bat edo emozioren bat laguntzen zaizuna edo inspiratzen zaizuna idazteko momentuan? Justo, momentu txarretan, hobeto egiten dut. Idazten dut, baina bai, nik nire musika guztia egiten dut, eta beat bat egitea, mod guztietan egin dut. Bai, baina letrak idazterakotan, uste dut momentu txarretan... Momentu txarretan da inspirazio ona, idazteko. Guai. Eta zure ustez, orain lehen esan duzun urbano genero horretan, asko hitz egiten da pegatzearen kontzeptu hori, ez? Famatua egitea edo rekonozitzea jendea. Zuretzako uste duzu garrantzi gehiagi ematen zaiola, garrantzitsua dela kontzeptu hori, pegatzea, ez famatua izatea edo... eske pegatzea ez dut ulertzen pila bat kontzeptua. Adibidez, zuk, milioi bat entzule badaukazu, jendea esaten du pegatuta dagoela, eta 50 milioi entzule hilero badaukazu ere esaten dute pegatuta dagoela. Orduan, da kontzeptu bat... Abstraktoa, ez? Abstraktoa, bai. Orduan, nire ustez, zenbakiak ez dira hain importanteak. Orduan, ez dut importantzia gehiago ematen pegatzea. Bai. Momentu horretan, uste duzu, orduan jendea garrantzi gehiagi ematen zaiola edo nahi dutela hori bere musika famatu egitea, ez? Azkenean nik entzuten dut, entzule gutxi duten jendeari eta kalitateko musika egiten dute, orduan ez diot importantzia gehiago ematen bai. Zuretzako, zein garrantzitsua den ere bideo honetik jarraituta, sare sozialak musika munduan gaur egun, artista batentzako zein garrantzitsua da? Bai, oso garrantzitsua da, eta, uste dut, gauza originalak egin behar dituzula,
atentzioa deitzeko orduan, ideia batzuk eduki behar dituzu abesti bat atera baino lehen. Ja, planteatu behar duzu ez, kanpaina hori, sare sozialetan, eta hori ez. Bai, zure gustatzen zaizu mundu hori, sare sozialak, edo... Ez dut gustoko, uste dut toksikoa da, egia esan da. Osea, TikToken egotea pila bat denbora ikusten eduki batzuk ez direla, ez dutela aportatzen ezer. Baina, bueno, osea... Baina beharrezkoa da, ez? Bai, beharrezkoa da artistentza. Orduan, artistak izan behar garelako, ez dakit non esan, polifacetikos. Mugitu berzara hor, egon berzara, a la mínima. Bai. Lehen esan duzu, zenbakiak ez direla garrantzitsuak zuretzako, baina, bueno, ja daukazu trajektoria bat, ja daukazu entxule talde bat, eta, bueno, 1000 entxule baino gehiago hilero, uste dut Spotifyen. Zu hasi zenean musikan, edo zure lehenengo temak egiten hasi zenean, imaginatzen zenuen, nona ailegatuko zinela? Bueno, a ber, nik ez nuen ez espero, osea, nire lagunek entzutea eta listo, baina, bueno, osea, egia da 1000 entxule horiek, baira da, Izasakarekin kolaborazio bat egin dudalako, orduan, hortik lortzen duzu euskaraz entzuten duen jendeari buruz. Ezai gustatzen kategorizatzea euskarazko musika, baina jendeak horrela egiten du, eta orduan badaukat pila bat entzule hortik. Bueno, pila bat. Bueno, beste daude pertsona asko ez daukatena beste entzule, Bai. Ondo dago. Bai, nola erreakzionatu zenuen ja hasi zenean zure lehenengo entxule talde handiak izaten, edo zure lehenengo abesti entxule askorekin izaten? Bueno, eske, osea, bai badaukada mania horregaitik izan du toksikoa dela, zenbakia behiratzeko, orduan pizka de entusiasmoa, baina egia esan da... Baina ez itxaizun gustatu entusiasmo hori izatea, ez? A ber, eske da hori, garrantzia matea zenbakiei eta... Garrantzia maten diozu, baina zaizu gustatzen, ez? Ez dira, osea, ez baduzu, osea, estatus bat edo, ez duzu zer lortuko ere. Osea, adibidez guk egiten ditugula batzutan kontzertuak, ez digute ikusten artista bezala eta galdetzen dute, pasatu zaigu bideo, ez? Osea, galdetu digute ea rapeatu alzuten gure kontzertuetan, osea, horrez gaitik ez dio importantzia gehiago ematen. Bueno, ostia, pizka estremo, ez, momentu hori, baina, bueno, etxegin dugu zuri buruz, zure momentuak, inspirazioak eta horrela, baina zeintzuk dira zure artista, gehien gustatzen zaizun artista, gehien entzuten dituzunak, agian zure estiloko artista batzuk, edo inspiratzen dizun artista batzuk? Bueno, eske, osea, lehen esan dizut, pila bat musika entzute duela, orduan ez daukat artistareik esateko, baina esango duela, musikan hasteko, bueno, abesten hasteko, behintzat, erreferentzia bezala hartu nuen artista izan zela Mac Miller, eta importantzia pila bat ematen dio dela. Eta, bueno, orain ez dut entzuten pila, baina bai badaukadala nire bihotzean. Mac Miller da el top, ez? Bai. Vale. Eta beste artistaren bat daukazu hortik, edo ez musikan, baina beste gauzaren bat daukazu inspiratzen dizuna musika egiteko? Bueno, a ber, uste dut bakarrik hartzen dituela referentziak musikatik, baina ere gustatzen zai pila bat estetika. Orduan, bai, adibidez, orain ateratzea dagoen albumarekin retro estetika hartu da pizka bat, eta, bueno, aztertu zerbait horri buruz, eta uste dute ondo geratu dela. Bueno, esan didazu zure horrengo albuma ateratuko duzula. Esan aldi gozu zerbait gehiago, proiektu hori buruz, edo etorkizuneko?
albuma otsaiak 13an aterako da, eta Retroboi deituko da, eta bauka abesti batzuk disko, adibidez The Weeknd bezala edo antzeko musika gala eta beste batzuk direla beste genero batzuk, drum bass, atera dudan Lauteiatu, Jersey Club eta pila bat genero dauzkadala. Eta, konbidatzen dizuet guztiei begirada emoteko, uste dut ondo dagoelako strukturatuta. Eta baita, album horretan hartzen dudalako abesti klasikoen erreferentzia pila bat, eta, uste dut nabarituko duzuela, adibidez Lauteiatun nabaritzen da, erabiltzen dudalako estribilla, baina, hartu ditu erreferentzia pila. Zerbait gehiago promozionatu nahi duzu, kontzerturen bat, dagoazu eventuren bat? Ez daukau oindik erabakita, baina bai, martxoak batean egongo garela Sastrakan. Ez da guk bakarrik etorriko dela jende gehiago, eta, egon bidatuta zaudete etortzeko. Ederto. Eskerrik asko, onaino heldu da gure elkarrizketaren lehen zatia, eskerrik asko Labs. Orain garajean jarrituko dugu, Labsek bere lehen pausua kontatuko dizkiguan, eta horretarako, orain dela urte batzuk hemen bertan, Tartanga TV-en, emititutako Labsen kontzertu baten irudiak jarriko dizkizuegu. Eskerrik asko. Ponme un chorus. ¿No puedes? Bueno. Lonely, feel too lonely in this environment. Feel too head down, there's no one that I meant. Feel too lonely in this environment. I'm in the bleeding. Just come with me, girl. Feel too lonely in this environment. Feel too head down, there's no one that I meant. Feel too lonely in this environment. I'm in the bleeding. Just come with me, girl, when it comes at night. I feel I can control the time. There's silence and I slide through the street calmly. And it feels like in oblivion. It's a good sensation. When the morning comes, return. The park lights suddenly. Just come with me, girl. Feel too lonely in this environment. Feel too head down, there's no one that I meant. Feel too lonely in this environment. I'm in the oblivion. Just come with me, girl. Feel too lonely in this environment. Feel too head down, there's no one that I meant. Feel too lonely in this environment. I'm in the oblivion. Just come with me, girl. Bueltan gaude, Labsekin, eta zelan nola sentitu zara orain dela 4 urteko bideo horrekin ikusita? Lotza pila bat nitek esan da, pila bat hobetu duela, kasurretan, baina, kontatu nola zizinen lehen kontaktua hor musikarekin, ez dakit hor ja karrera bat zeneukan edo trajektoria bat? Nik, hasi nintzen kontserbatorian musika egiten, eta, ez dut, kontserbatorietik pila bat referentzia hartu. Gero gustoko izan dudalako jazza eta, ez dut egin kurtsorik hortan, baina bai autodidakta izan naizela kasu horretan. Orduan, gero hasi nintzen entzuten R&B eta gero nire lagunek hasi ziren reggaetoia eta hori entzuten eta orduan irekin nintzen pila bat generatara. Estilo guztietara. Bai. Ondo. Eta zu bakarrik zure kontu hasi zinen, esan dira autodidakta, baina beste jende bat izan duzu zure parteka, beste DJak, produktoreak, agian.
beste jendea zurekin lagundu zizuna? Bueno, hasieran bakarrik nengoen, baina gero talde bat egin nuen Katzan Soul deitzen dela. Entzunen aldituzue zuzen batzuk ere baita tartangan. Ta, bueno, gero stand-byen dago proiektu hori, eta, bueno, garrantzi gehiago eman nion nire bakarlariko proiektuari. Eta, bueno, hasi nintzen ezagutzen Santurtziko jendea egiten zuela nire estiloko musika, direla Onirouz eta Jizu, eta gero hortik hasi ginen irekitzen eta orain pila bat kontaktu dauzkagu. Eta, bueno, momentu onaino. Ederto. Bueno, esan didazu Katzan Soul taldean egon zinela. Ze desberdintasunak nabaritzen dituzu talde batekin joatea eta musika egitea eta bakarka egitea zure lana? Bakarlari bezala, osea, uste dut libertade gehiago daukazula eta, bueno, talde bezala guztiak remara kontrakorriente egin behar dutela eta orduan bakoitzak bere ritmoa daukala eta ez duela izan behar zure ritmoa. Hori da ikasi duena eta bueno, osea, bakoitzak nahi du zerbait ezberdina taldean eta hor... Txoke, ez? Bai, txokeak egon direla, bai. Bueno. Eta orain zu bakarka, zure bakarlari bezala zaudela, zein da zure prozesua abestiak egiteko eta musika egiteko? Pizka bat... Kontatu alduzuna. Osea, eske prozesua ezberdina da abestiaren... Bueno, abestia kontutan hartzen, osea, batzutan egiten dut letra lehenago eta beste batzutan egiten dut abestia, bueno, bita lehenago eta jartzen dut letra gero. Orduan, kasu horretan pizka desordenatu da nadiz. Adaptatzen zara zerbatekin eta horrekin adaptatzen duzu beste parte guztiak. Ederto, final, uste dut honekin gure garaz sekzioa amaitu dugula, eskerrik asko. Eta, bueno, nahiko hitz egiten dugu eta jendea zure musika ezagutzeko irrikan egongo da. Orduan, orain pasatuko gara zure live abesti bat kantatxera, baina lehenengo, ez banai zerruten, anuntzio batzuk izango ditugu. Eskerrik asko, Labs, pertsagatik, eta orain iragarki tarte bat izango dugu, eta gero, hemen egongo gara berriro. Our love is alive, so we begin. Foolishly laying our hearts on the table, stumbling in. Our love is a flame, burning within. Now and then, firelight catches us stumbling in. Coquettes, be chick.
Eta orain, Labs eta punto laute jatu alabestuko digu. Txalo bero bat. Lauteiatu gainean, ilargia erdian, eta gorutz behira. Zure keia eskuetan, futzara batekin, nereana etorriko da, da berriz izango gara. Zoriontzu, edo zein. Lauteiatu Lauteiatu Nork egin dioen beste mina Ez dago presa ramen baterako Horren bakarrik nahi duzikina Nazkariak atzera utzi ditu Zer egin dizute abrua izateko Betare tarrean ateratzen du gauero Betarekin hauenan sentitzen da bero Baina beto gaude Lauteiatu gainean Ilargia erdian Eta zu gorantz begira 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 Zure intitiak da arrazia dazkat buruan Odi baten etzan da nengoen zeruan Baina orain jauzi da zure aingerua Biok perotuko gara infernuan Ni nahi zure antidotoa Nahi bat duzu erabakitzen dugu itzordua Orain aztu zure ardurak Gau izango garelako bat Lauteiatu gainean, ilargia erdian Eta zu gorantz begira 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 Bedale txarra ateratzen du gauero